Cuando el punto llegó a mí, se me iluminó la vida. Y un tesoro a mi medida fue lo que yo descubrí. Con ese obsequio entendí por qué mis versos realizo. Y es que tengo un compromiso con el don que se me dio. Si siento que no soy yo el día que no improviso, pero el día que lo hago, siento chico al mundo entero. Y sé por qué de un sombrero saca 10 flores un mago. Público, aplausos, halago, décima que al alma oíste. Si la tradición insiste, hago esto que aprendí. Resulta que para mí nada más hermoso existe. Què sento quan improviso? Uau, moltes coses. I ha anat canviant molt el meu sentiment o la meva actitud quan estic a l'escenari. Jo busco ser feliç. Hortxe mundu bat ahoz zao da dokumentalaren izena, Beñat Gaztelumendik egindako dokumentalaren izena, eta une honetan irudienean aurkezten ari dirana 60 minutu iraungo ditu, kantua ardatz dauka eta kultura ofizialean agertzen ez diren ahotsetan barrena bedeiatzeko aukera emango dio ikusleari. Esandakoa une honetan irudienean Beñat Gaztelumendiren mundu bat ahozado dokumentala ikusteko aukera. Egunon eta ongi etorri gaur ere Azoka Telebista zuzenean Durangoko azokatik, 11:00 ikusten duzue, bizi-bizirik esna dagoela Durangoko azoka eta gaur ere gune azoka hori osatzen duten gune desberdinetan, Xagu Ganbaran, Kabian, Ahotsenean eta abar, askotariko ekintzak esaterako une honetan Ahotsenean, Gatz kontzertua, Gatz, Ondarroko taldeak kontzertua hasiko du, laizter egingo du hori, baina aurretik gurekin egoteko tartetxo bat hartu dute, Aitziber Aranburuzabalarekin dira. Ahotsenea gunera etorri gara, askotariko kontzertu egin gozatzeko aukera izango dugu, hain zuzen ere une honetan, honetxek, Gatz taldekoak dauz, Ondarrukoak hain zuzen ere, eta euren lehenengo diskoa ez dut nahi, deritzona aurkezten hain zuzen ere. Disko kaleratu berria, Mauka musika gintza estanean izango duguna, baina eskarmentu handiko musikariek osatzen daben laukotea da, punk rock doinuak oinarri dituztenak, eta askotariko gaien inguruan sentimenduak oinarri hartuta, berezeke zane moduan hasi berriak dira, 3 kantu eskaini dituzte, beste hainbat eskainiko dituzte segitzuan, alaxe, dalako hain zuzen ere, Ahotsenea egunean egiten dituzten kontzertuen formatua. Zane moduan, Gatz taldekoak orain zuzenean, Mauka musika gintzan baina, eure estane horretan, diskoa bada, salgai. Ahí va, Zurnai. Sentitzen ez da nagiru da esan, iguruan ikusten dudan honatu.
segorela, direla. Zaituko naiz, saiatuko naiz, alde honetek ikusten dena. Ez dut nahi, ez dut nahi. Azkenean, konturatu naiz, nire barreko borroka dela. Zaituko naiz, saiatuko naiz, alde honetek ikusten dena. Ez dut nahi, ez dut nahi. Hau bai. Txera bidean, urrengo gu. Arazoek bultzatuta joan behar izan dut atzerrira nire etxea gure lurra atzean utzez bidai gogorra amezu dut gauetan itzuleraz dut izan da baina duda bueltan dut Euskal Herrira baino atxera bidean Baizu egongo naiz herriko kaletan Baizer gure amanen besoetan Denborazko iezean hainbat urte lau honen artean Gaueio bakarkitan oroitzapenak gure bizitzarra amestu dut gauen urte hauetan itzuleraz dut izan da
Eta une honetan gurekin da Anartz Bilbao, bera da Gogoetaren plazako arduraduna, badakizue Gogoetaren plaza hemen Landakon areto nagusian dagoen kokatzen den Gogoetaren plaza hori, kulturgintzaren hausnarketarako iaz Gerediaga elkarteak abian ipinitako ekimena dela, esandakoa Anartz Bilbao, egunon. Bai, egunon. Eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Bueno, aurten nobedadia da, parte hartuko duten izlari ez gain, noski oiep iaz egonetzirelako, baina ekimeneko bidelaguna, ez da? Jakin aldizkaria izango dau aurten. Ez, hirugarren urtie da aurten gue, eta lehengo urtien egon zan jakinegaz batera, aurten nire lehengoz eruten dut, hirugarren urtie dugu, da pixka bat aurreko bi urtien hildue jarraituko dugu. Gozien izango da solasaldi bat, bilagunen artekue, eta arratzaldero mai inguru bat, gai bati buruzkoa. Hori da, gaur hasiko da, ezta? 12:00 lehenengo saioa, eta egunero, bi formato desberdinetan lan egingo da, ezta? Goizean formato baten eta arratzaldean beste baten. Pixkat azaldu. Bai, gure asmoa da goizero 4 egunez, gaur hasita asteartea bitarte, bi lagun jarriko dira parez pare, euskal kulturgintzarekin zerikusia daukaten bi lagun, ez direnak zertan sortzaile izan behar, kudeaketan edo egon daitezkeenak, eta arratzaldean barritz 4 gai hautatu ditugu eta 4 gai horien inguruko mai ingurua izango da. Goizean saioak 12:00 dira, ordu beteko solasak, eta arratzaldean ordu tardiko mai ingurua edo. 12:00 goizeko saioa, arratzaldeko 6:00 hasita, arratzaldekoa, areto nagusian. Bueno, ni oker ibili naiz, 3. urtea esan dugu. Badira ja, batzuk, seguru asko, beste asko etorriko dira aurretik, baina orain artekoa pentsatzen dut, balorazio positiboa egiten duzuela, ez, aurtengoari begira ere, pozik orain arte Gogoetaren plazak eman duenarekin. Nik uste dut ibilian, ez da? Azokako beste egune eta azokaren definizio eta azokaren zabalkuntza lez, ibilian, 3. urtea, ja pixkat egonkortzen, uste dut, nik aurten dut estraineko aldia. Eta, gure asmoa da pixkat euskal kulturarekin zalea, kontsumitzailea euskaldunak berak, edo sortzaileak berak, eduki ditzazkeen kezka, eztabaida horiek plazara agertzea. Eta irtenbidea eman baino gehiago galderak ateratzea plazara, eredu ezberdinak ezagutzea, Euskal Herria nahiko anitza da, aniztasun horren isla izatea, eta hortik jendeak apurtxu bat ateratzea buruari pixkat buelta batzuk ematen, eta ordura arte ezagunak zituen arlo batzuk pixka bat gehiago ezagutzen, hori da. Pixkat helburua. Gaur laizter ordu bete eskaz barru, hasiko da lehenengo solasaldia, Elena Odriozalarekin eta Koldo Amestoirekin, eta Juan Luis Zabalak egingo dau, gidatuko dau hori. Bai, holaxe da. Goizeko saioek nahi baduzu aipatu nik ez, gaur hasiko gara pixka bat da istorioak nola kontatu, nola sortu, nola argitaratzen diren, nola izatzen diren, hori da pixkat goizeko, beraz gaur Juan Luis Zabala idazle eta kazetariak gidatuko dau, eta egongo dira Elena Odriozola alde batetik, ilustratzaile eskarmento handiko ilustratzailea da, askok ezagutuko duzue, bera, pertsonalki edo izenez, baina bere marrazkiak seguro kasik, ez dakinik, aur eta gazte literatura eta helduena baita, etxean daukazuenok edo zaleak direnak ezagutuko dute, bere oso marrazkera berezia dauka, sari garrantzitsu asko ere. Eta Koldo Amestoi, Ipar Euskal Herritik datorren ipuin kontalaria da, printzipioz behintzat, umeentzako lan egiten ez duena, ez? Helduentzako ipuin kontalaria atretzori gabe, ahotsez baliatuta. Helenak ohikoagoa du idazleen hitzeietan marrazkiz jantzi eta laguntzea. Orduan, beraien artean ze sortzen dan, ze harreman sortzen dan, ez? Galdera, baina elkarri entzuten ere, segurazki eredu diferenteak, interesak, zerbait piztuko da. Horrela mantenduko da egunero dinamika. Goizetako dinamika hori izango da. Bihar izango ditugu alde batetik Mikel Soto, Txalapart argitaletxe Nafarreko editorea, Euskal Adarreko editorea, berak lan egiten du ilustratzaile, idazle, liburuak argitaratzen ditu, ezta? Euskarazko arloan.
eta, bueno, bere esperientzia pertsonaletik agertuko du, bere esperientzia pertsonala, eta berarekin parez pare egongo da Gasteizko Irantzulekue, artista gaztea, atzerrian eta ibili izan dana, pixkat kezkatuta zegoena, ereduan ikasi da bere euskara, baina azken batean da hori, Euskal Herriaren aniztasun hori erakusteko plaza, arte plastikoa, ze puntu arte ez da inerreza ez, kokatzen, literaturarekin da igual errezagoa da euskal hori, hor egongo dira. Etzi, astelena, goizez, izango ditugu Beñat Asiari, baxionafar kantari bat, prestigio handikoa, Europa mailan abanguardian kantu esperimentalean eta ari dena, da berarekin aizpeagoenaga, kultur sorkuntza mundutik etorri, baina azken urteetan Etxepare Institutoan da bilena, euskara mundu osoan zehar edatu nahian, eta gure kultura edatu nahian, eta azken eguna Lara Izagirre, bizkaitar zinemagile gaztea, Arkaitz Kano idazlearekin. Ea, nik uste dut, gauza politak aterako dela. Bikote interesgarriak. Bai? Sortu dituzue hemen gogoetaren plaza horretan. Hori izan da, alzan neurrian behintzat, egin izan. Arratsaldetan mainguru. Arratsaldetan mainguruak, lau gai nagusiren inguruan eta nahi oso zabalak. Izan ere ona datorren jendea oso anitza da, ezta? Interes anitzeko ba. Eta orduan zabal samarrak egin ditugu. Gaur telebistari buruz. Egingo dugu berbaldia maingurua. Telebista, gaur daukagun telebista, bihar edukiko dugun telebista. Euskal Telebistako ordezkari bat egongo da. Herri telebista edo telebista txikiagoen ahots bezala Ipar Euskal Herriko kanaldude gonbidatu dugu, da gero, unibertsitate arloko bi lagun ere izango ditugu, doktore tesiak ikusentzunezkoi buruz eta egin dituztenak. Bihar, gaia izango da ondarea, materiala, inmateriala, nola identifikatu, ulertzen dugu ondarea gaur egun ze garrantzia daukan, nola ez galtzeko, nola gorde jaso bardan, pixkat oso zabal. Eta hor ere, esparru diferentetako jendea, ez? Ari dana ondarea, ahozko ondarea jasotzen, entrevista bitartez, antxinako galtzen ari diren lanbidei buruzkoa, bestalde batetik museo bateko arduradun bat, museo baten ondarea nola lantzen den, espeleologo bat, Bizkaiko aurkikuntza kobetako, labarretako, paleolitikoako orain egin dituzten aurkikuntza horretan ibili izan direnak. Astelenean emakumea plazan, ikusgarritasun, emakumea plazara ateratzeko, bai, dauzkan, errestasun, eragozpen, nola gauzatzen den guzti hori. Eta aste artean barritz, azken egunean, kultur espazio, kultur areto, edukiontzi, buruzko mainguru bat egin nahi dugu, eredu ezberdinak daudelako, gaur egun ez da ulertzen lehen bezala, kultur sorkuntzara ere bideratuta daude aretoak, oso multidisciplinarrak dira, oso eredu ezberdinak ditugu Euskal Herrian gainera, asambleismotik eta gaztetxeetatik hasi eta jagune diru publikoz finantziatutako gune zentraletarago, pixka bat, da ez dakit kontrajarri, baina horren pixka bat erakusleiho zabal bat egitea. Oso ondo, Anartz, kontatu dugu pixkat egunotan gogoetaren plaza horretan egongo dana, helburua zuk esan duzu hasieran, pixkat jentea hausnarketara, gogoetara bideratzea, eta seguru asko hori lortuko dozuela, esan behar da, egunero guk Azoka Telebistan izango dugula gogoetaren plazarekin lotutako norbait hemen, beraz jarrituko dugula horretaz berbeetan, eta sorte hon, hasirarekin eta datorren guztiarekin, eskerrik asko Anartz. Eskerrik asko zeuei eta gonbidatute zaueze, etortzera. Oso ondo, mila esker. Topaguneak Durangoko Azokan antolatzen dauen film laburren ralia da kameratoia, 18 eta 35 urte bitarteko gazte iztuntako lehiaketa da, eta aurten 12. edezinua beteko dau. Duela minutu gutxi aurkeztu da aurtengo dizinua, ez da Leire? Bai. Leire Lardizabal da kameratoiko arduraduna eta gurekin dago hemen minututxo batzuk horren bueltan jarduteko, ezta? Duela minutu gutxi aurkeztu dela esan dugu, beraz, ontxe martxan jarritia danok, ezta? Bai, esan biotena da, lehengurtiakin alderatuta, gaur korriketan urten diela dana, grabetan. Prisaka ero? Bueno, lehengurtian 50 ordu eukizabien, itxeko lanak, 50 urte betetzen zitsulako azokak, da horten 58 eta antzadanez, gaur sekula baina azkarra bastia pentsa da hoie. Gero tranquilu biako dia, ze, klaro, 58 ordu, bada, ez?
Ba, ez pentsau, etortzen die lanak entregetan, nerbixua jota etortzen die lanak. Bueno, zenbat talde, gero egongo gara, parte, kameratoi honekatan aurten parte hartuko dauen talde batzuetako ordezkari banarekin, baina kontea zupitin bat datu batzuk edo emutiarren, bueno, zenbat taldek hartu dauen parte, gaur goizian hartu dago eurak gaia ere bai, agertu beharreko toki irudi horiek ere bai, zela hartu daue parte hartzaileek hori dana? Bueno, esan bida, aurten 23 emun daue izena. Bueno, espero dugu gehixenek behintzet entregeti alana, ontsen bertan jaso mesua batzuna ezingo diela etorri gaixori jarri dielako, suerte txarra, aurtengoa galduko dauelako, baina bestela hori. 23 izena emunda daukie, 86 pertsona inguruk, igual gehixau izango die, ze bueno, batzuk beste kopuru jartzen dutzu, da, 7 edo gehixau dielako taldean, talde oso emankorrak. Da, bueno, gaixa jarri dugu aurten oianeko legea. Apropos, modu oso desberdinetan irakurri leiken gai bada. Zabala da. Bai, da, bakarren batzukin egonaz komentatzen, ia ze pentsetan jakien, eta ondo hartu daue, gaixa. Lehengo urtekua baino gaixa guztau jakie. Hori hona da, ez da zira baten. Seinale hona. Gero lanian, azten dianian euskalo, Hori da. Bai, nahiko egisa da urten, lemia be piztu piztia jarri duela. Pizkat helburua dalako, gaztien irudimen hori askatzia eta barruan daukien eromen indar hori askatzia eta lortzen duen. Eta egiten daue, ez da? Igazkuak eta kontutan hartuta eta lan politiak, txukunak, maila honekuak jasoten dira. Bai, gainera, danei gai berdina emunda, oso kuriosua izaten da, oso lan desberdina jasotzen diela, lantzen dabelako batzuk humoria, beste batzu serizu hau, ikuspegi oso desberdinetatik eta politxa izaten da. 48 ordu esan dozu, abenduaren bostean aurkeztu beharko dauelana. Abendua bosteko 12ak aurretik, topia dauko jarritxa 12etan. Eta horregaitxik esate dutzut, jentia ibiltzen dela azkenengo segunduape aprobetxetan. Pasau izan da gainera, ez da? Taldiak kanpoan gelditzia. Ez entregaitia. Bueno, hain zorrotzak, zorroztasuna bai, baina, Eukin behar da piti bat. Abixau itzen da hoi, oezin jeitxita abitzela ez dakizer, edo badakitzu, Bai, arazo teknikoak asko izaten dira, ez da? Arazo teknikoak, badakigu, teknologiak pasada txarra jokatzen ditxula olakotan, da, margentxo bat usten dugu. Malguak izate zarei. Bai. Eta aurten be izango zarei behin. Hori da. Malgutasuna bai, baina, ez emozionetako, atzaldeko 8 arte ez gare hongo itxoitzen. Osondo, 12ak dako tope moduan, gero, azten da, bizkat, epaimaiaren lana. Bai, epaiak, esan bida, abenduan 6an izaten da, sari banaketa ekitaldixa. Nahi dauena etorri aldaz, sarreria libria da, da gainera palomita batzuk eta erarixa eta emuten dugu, etortzen dien denendako. Eta, bertan emuten die lan guztixak. Eta epaiek eurek be momentuan ikusten dituzte. Eta oso denbora gutxi aurrali badanez, eurei be denbora justua emute dutze, erabaki bat hartzeko. Eta, hortxe egoten da, ez? Adrenalina momentu politxa, niretako politxa izaten da. Sari banaketarena. Bai, eurendako igual ez da izango hain politxa, itxoitzen egon bide momentu hori, baina horrek emute gotza grazia, bai. Lan dana eta ondoren, hori da bizkat bukaeria, eta abenduaren 6an esan dugu hori, Seiretan irudienean, eta mendi beraz, gonbida pena, ez da? Bisitariei, bertara joateko palomitak egongo diala. Hori da, eta erarixa. Eta esan biote, 100 pertsona kabiruten diela, ez dauko hor 200 pertsonen dako leku. Eta hor bai zorrotzak izango zaila aforuan. Hori da, hor zorrotzak izan bigare derrigorrez. Ondo, Leire, ez daki beste zerbait esan gura dozun? Esan biote sarixak, ez? Guztira 2.600 euro banatuko ditugu. Lehenengo sarixa, Euskaltzalien topaguneak emuten dau, 1.200 euro izaten die, oso ondo dauela petzitan jat. Gero,
beste laburren batin nahi izan ezkero, edo, bueno, beste bigarrenak Gerediaga elkartiak emongo dau, 800 eurotakoa, eta gero tokiko homek bebai hirugarrena, eta, bueno, pizkat... Urduri ez egoteko moduan, ez da? Urduri ez egoteko moduan. Hombre, badau jokuan, bai. Eta gero, oso preziatua izanen da publikoan sarixak. Ze, bueno, jentiai guztetan jako, publikoan sarixak, aitortzen da apurro bat, ez? Gustora hartzen dira, bai. Zure lana izan dela gentian gustokuena. Eta, bueno, hori be preziatua izaten da. Dirurik ez da jasotzen, baina danon kariñua jasotzen da bie. Esan behar dut, ez dutelako esan hasieran leire, topaguneak antolatzen dauela kameratoia. Hori da, topaguneak antolatzen dau, eta, bueno, lehen aipatu dut, ez da, bigarren sarixa Gerediagak emongo dauela, eta hirugarrena tokikomek, bueno, eurak laguntzen duzkuelako, Gerediagakin batera antolatzen du irudienea, tokikomek be, laguntzen duzku kameratoiakin, zabalpenian, jarraipen bat itxen, eta urtean ziar be, gauza asko partekatzen ditugu, batez be, ikusentzunezkuen alorrontan, eta, bueno, pizkat elkarlan hori islatzeko be, bai, importantia ala, bai. Osondo leire, eskerrik asko, hau ja martxan da, bueno, badituzte orduak aurretik, esan dugu amendoren 6an, 6etan sari banaketa hori, orduan jakingo dugula zein dana aurtengo irabazlia, eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, laizter, bueno, hemen izango dira gure platonetan, parte hartzaile bi. Hori da, eskerrik asko leire. Zuei. Eta sorte hon. Eta, bueno, badakiguna da, iasko irabazlia zein dan, zela ez? Eta, bueno, Uda Films taldearen jorrai lanak irabazi eben igazko edizioa, kameratoiko edizioa, eta, bueno, film labur horrekin utziko zaituztegu. Venga. Lursaila hautatu, lurra landu, hazia erein, lurra landu, hazia erein, lursaila bilatu, lurra landu, hazia erein, ura bildu, hazia erein, lursaila aukeratu, landu, erein, ura bildu, hazia erein, zain egon, lursaila hautatu, hazia erein, ura bildu, iturria itxi, hazia erein, zain egon, zaindu, landu, zain egon, zaindu, zain egon, landu, ura bildu, hazia erein, belartxarrak kendu, lursaila aukeratu, landu, ura erein, ura bildu, iturria itxi, zomorrak erretiratu, lurra landu, hazia erein, zain egon, zaindu, zain egon, landu, lursaila aukeratu, landu, erein, ura bildu, hazia erein, lurra landu, hazia erein, zomorrak erretiratu, lurra landu, hazia erein, uzta bildu, hazia erein, lurra landu, uzta bildu, hazia erein, uzta bildu. Dena eginda balego, utxik legoke Durango, baina aurten ere bete zaigu Otzara.
Eta kameratoiarekin jarraitu behar dugu, esan dako moduan, igazko film laburra irabazlea ikusi ondoren, hemen ditugulako aurtengo edizio honetan, 12. edizio honetan parte hartuko dauen, 2 neska gazte. Batetik, Irene Zaldua, bera da Geofilms taldeko kidea, eta bestetik, Naroa Urien, Zuzara Naroa Are Productions taldeko kidea. Bueno, ointxe leirekin egon gara, kameratiko arduraduna bera, hasi da, ja, martxan da, kameratoia, zezauzei, pitin batez, hemen denpora galtzen gabiz edo ez, badaukazua denpora, gauzak txukun egiteko, ezta? Bai, guain ideak biltzen hasi gara pixkat, ez den izeinu grabatzen hasi, aurra ondo pentsatu nahi, eta hasi gara pixkat. Hasi zarei ja orduan, beraz. Bueno, esan behar dugu, Irene, zu ja aurretik parte hartu dozula, ezta? Kameratoian badakizula zer dan, zer nolako esperientzia izan dozu aurrekoetan? Oso ona izan zen lehen urten, batez gustatu zitzaigun antolakuntza, lan guztik ikusi genitulak, eta nahi asko gustatu zitzaiten, nola dagoen planteatuta. Eta urten erabaki dozu, dozue, markatu, bai ala bai, parte hartuko zebeila, ezta? Bai. Oso ondo. Naroa, zuen kasuan, zuek lehenengo aldixa da, parte hartzen duzuen lehenengo aldixa da. Are Productionsek parte hartzen duen lehenengo aldia da. Ez dakit aurretik pentsatzen dut entzun da zeukaila, ez dakit zuek rallien zirkuitoan egitean ibiltze zareten eta esan zabien benga baurten Durangora goaz, konte da zupitin bat. Bai, gu gara ikusentzunezko graduko ikasle batzuk, Mondragon Unibertsitatekoak, eta entzun gendun aukera hoitxia eta abar, eta asko gustotan jako mundu hau, eta esan gendun, probauko deu, ez dakiz zer. Oin brainstorminak inor pentsatzen zelan ez urduri lehenengo aldia dalako, baina euskera bultzatzeko da, uste dugu medio ero egokia dela, eta bultzatzeko pres beti. Lehia hundixa dau? Momentuz ez, baina igual egunek pasau ala, igual gehiago denpora falta ero. Aha, 23 du talde, ez da gutxi, Zuen, ze asmokin parte hartu duzue? Ze helburukin? Alan honen aitea eta alba premio batea bateko ideakin, baina, zaila hongoa, así que ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Gure kasuen batez be ondo paseu, da modu berien be ikesi, ez? Azkenien praktika dalako, guretzako eta gure eguneko ikasi, eta ikastie beti datorre ondo. Zela antolatuko zarete? Konti da zuen pitimat, datozen 48 orduak, zela planteau dituzuen, talde bakoitzak, Irene? Guain idea bildu, idea ondo antolatu eta gero grabatzeko ze pertsona hobea iteun bildu, da grabatzen hasi eta bihar grabatu eta editatu inbarko azkar, ze seitu entregatu behar da, hasi que... Zuek badituzue taldean, ez dakit, teknikoak, aktoreak, lan horreik banatuta izaten dituzue? Dena geha errealizazioko ikasleek orduan, baina bazkau klase nola aktore lanetan ibiltzeian batzuk orduan engantxatin goiteu, da abertzateatza. Zen bazari taldean zuek? Bost. Aha, perfil diferentetako jentia, beraz, hori importantia. Eta zuen kasuan, Naroa? Gure kasuen 7 etorri ga, baina, teknikoek eta bar gitxi, hori, danak lehengo mailan gauz, eta berduen ikasten gabiz, da gitxi, baina, ideiak daukouz, gogue daukouz, da niretzako hori garrantzitsuena daulako lehiaketa bate. Zailtasuna ondizena nuen eukiko dozue? Nun uste dozue? Nik uste jendea bilatzean, grabatu beharruna grabatzeko, eta gero editatzeko garaian azkar editatu behar dela, eta hor larri biliko gala. Nire kasuen uste dut zaiena da igual originaltasunero bilatzie, ze holako kasuetan danok deko gai huela, eta erraza da gauza erreza nien ero harinenien jauztie, baina saiatu bigaz hortik irtetan, da espero lortzi irteti hortik. Eta horretarako badau sekreturik? Horretarako sekretori badau originaltasuna lortzeko, publikoari guztaiteko, epaimaiari, zaila da. Zaila, zautzuten moduen, ez dakit zelan ebaluako da bien be, guztetie batez be, eta ondo paseti eta besti etorriko da, etorri bihar bada, eta listo. Pentsatzen dut ideia batzukin etorri zareila, beraz, horreik martxan jartia da, ez dakit hemen egongo zareten, nun lan iteko asmoa dako zuen? Gu printzipioz gaur hemen, da bihar nik usteia beste herrin batzutan, beste tokin batzutan,
baina gaur jak etorri gehan, hemen. Oso ondo. Mila esker, eta bueno, zuk esan duzu, ezta? Jak etorri zarein, bueltatxo bat behingo duzu, ezta? Hombre, noski, hemen etorri bida pizkaten. Oso ondo, mila esker, eta asko. sorte hon bixoi, abenduaren 6-etan, izango dugu epaimaiaren erabaki horren berri, eta ia zuek zaudeten hor podiumean, ezta? A ber, ba. Eskerrik asko. Zuri. Eta gu jarraitu behar dugu aurrera, momentu honetan Aitziber Aramuruzabala lankidea dagoelako Gorka Otxoarekin, Igelak filmeko protagonistetako batekin. Igelak filma atzo estreinatu zuten dagoeneko, naiz eta aurretik beste hainbat epasa ere egin dituzten, besteak beste zinemaldian, atzo, besteak beste Durangon ere aurkeztu zuten, eta oine, askotariko, emanaldi gehiago izango dira, eta Igelaken askok hartzen dute parte. Mentxe, gurekin dugune Gorka Otxoa esateko. Gorka Otxoa, egunon? Egunon, kaixo. Zer moduz, pozik? Oso pozik, hemen olako leku garrantzitsu eta berezi batean, Durangoko azokan, da pelikula aurkezten, atzotik, zinemaldi askotan, ia guztietan dago, ikusteko aukera behintzat jendea baduka, eta pozik, oso pozik, jendearen lehen impresioak oso positiboa dira, jendea oso alai, da pozik atatzen da filmatik, eta parra jarrak botatzen ditu. Eta gero musika bai oso garrantzitsua da, horregatik gaude baita hemen, da Gatiburen abesti berezi balakagu filmarako, bideoklipa, beste euskal talde ugari agertzen dira bertan, ia beste pertsonai bat da, musika hemen, eta pozik, hemen egon barriñan, da hemen gaude. Hemen zauz, baina esan behar da, esfortzua eginda dudabarik, etorri zarelako Sevillatik, hemen oin Durangon, etzegituen saldo Madridera. Bai, 10 minututan Madridera, gaur antzerkia pare bat funtzioa azkan Madrilen, eta atzo Sevillan nintzen grabatzen, gora eta bera, baina pozik, oso pozik. Baina, aipatu dozune moduan, garrantzitsua da dudamarik Durangoko azokan egotea, estane berezian badabe, hau da, musika talde batekin batera, Gatibuk nola baitz izan da, pixo ondisa izan dauelako musikak orokorrian, baina Gatiburena bereziki. Bai, gaina saltzera idea diska txurra bezala, denbora guztian da Kriston Kola hor argazki ateratzeko beraiekin, eta bai, hemen leku garrantzitsua da euskal kulturarentzako, hemen egotea eta euskerazko filma bat ez dira asko egiten, hemen dago, eta justu aste honetan estrenatu da, zubi honetan, eta beraz, jende animatu eta nizi urtarazten diet, gozatuko dutela filma ikusten. Norentzako gomendagarria zure ustez? Norentzako? Guztientzako, 7 urtetako topea jarri dute hor uste dut, baina esaten aurre bai jun daitezkela, azkenan ipuitxo bat, fabula bat bezalakoa da, Igelak eta Eskorpioen arteko fabulari buruz hitz egiten da filman, da horregatik izena, eta dakan itxura eta tonoa eta pixka fabulatxoaren estilo gotxo bat daka, beraz, guztientzat oso gokia eta baita helduentzat ere, horientzako egin dugula baita ere. Dudabarik kontatzeko modua bai barregarria, baina kontatzen dena barre egiteko arrazoi gutxi. Ez, gai larrietaz hitz egiten da filman, Patxo Telleria hemen dagoela, gidoilari eta zuzendaria hortaz hitz egin nahi izan du, etxerik gabeko desautziatuen inguruan, bankero korrupto eta nazkarrien inguruan, ni naiz horietako bat, kasu honetan, eta pixka gaur egun larriak diren eta oso aktualidadean dauden gauzetan hitz egiten da filman, baina komediaren bitartez ikusten askotan gai larriak eta deserosoak komediaren bitartez hobeto sartzen direla, eta hori izan da bere apostua, da nik uste oso gokia, baina pixkat larritasun horri buelta eman, baina eraberan gauza horietaz hitz egin beharrezkoa dela. Eta postua dudabarik musikarekin egin da, musika behetik ez da, filmetan erabiltzen da, baina kasu honetan beste modu ezberdin baten, pertsonaia bat bihurtuta, hainbat bideoklipen bitartez historioan murgilduta. Bai, guztiz, musika beste pertsonai bada, talde pila dago eta gaina ateratzen dira bertan, beraien iduraekin pertsonai batetatik, besten, dirua eskatzen kalean, Aino Arteta, Goseko, jende pila ateratzen da bertan, eta musika pixka da hildo guztia lotzen du, eta gainera gauza gertatzen dira, musika entzuten den bitartean gauza asko gertatzen dira baita ere, ez da pelikula gelditzen, askotan hori arriskua, eta ez da pelikula musikal bat, baina bai musikak garrantzian dira daukala, eta nik uste jendeari hori atentzioa dituko dira horrek. Eta ez dugu gehiago kontatu, bestela filme dena, eta esan dugune moduan, dagoeneko estreinatu dalako, eta Euskal Herriko zinemareto guztietan izango dugu dudabarik ikusgai. Gorka, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Bidaia ona egin daizula. Eskerrik asko.
Eta zuek esandakoa, dagoeneko zinema areto komertzial guztietan dagoela, Igelak filma atzo geroztik estreinatuta. Eskerrik asko Gorka, eskerrik asko Aitziber, eta guk beste kontu batzuekin jarraitu behar dugu, Altza Porru izena dauka Jakoba Errekondoren liburu berriak. Altza Porru izan zitekeen musika talde bat, abesti bat, eta hainbat gauza, baina ez, da liburu bat. Eta hoi da. Egun on, Jakoba. Egun on, danoi. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Bai, zuei, konbidatzeatik. Bueno, esan dugu Altza Porru liburuarekin hemen Durangon, eta gaur, ja basabiltza hemen estanean sinatzen eta hori guztia egiten, baina gaur arratzaldian aurkezpena egingo da. Bai, gaur aurkezpen berezia egingo dugu, Altza Porru liburuana, eta bertan izango gea, egile guztik 8 komikelarik, Maialen Lujanbiok ere hitzaurri egintzun eta seguruna bertan izangoa, eta festa izugarri handi bat egingo dugu ahotseneku hortan. Hori da, ez dalako bakarrik egindako gauza bat, ez da hor elkarlanetik sortutako zerbait da, eta 8 ilustratzaile edo komikigile esaterako, ez da? Bai, eta gaina lan berezia da, zatekan baratzatik abituta, beraiek egin dute gidoia, beraiek asmatu dute historia eta dena. Orduan ez da beste baten gidoia ilustratu dutela, ez da, komiki osua beraiena da. Eta orduan, ze burutazio izan dituzten baratzan, landareekin, eta oso polita. Eta hori tartekatzen da, pentsatzen dut, zure gomendioekin, ausarketekin? Bai, nik artikulotxo batzuk, hola pixka bat baratza, eta landaren kulturan, ikuspegi ironikoa, eta beste bide bat baratzari begiratzeko. Humoretik eta ironiatik, ez da? Aurrekoa ere, bizi baratza horrela egin zalako, ez da? Bai, bizi baratza, hoxe ez, bizi inbier daulako, ez da? Ez dela badirudi dena dela oso serioa eta oso, eta aldiz da eguneroko gauzak, eta, ikasi dezakegunak oso sinpliak, baina eraberian gure kulturaren gauza importantena dana, ez da? Lurrarekiko lotura, bizitza kalidadia, ingurumena, alde horiek danak landuz. Arrakasta lortu eben, aurreko liburu horrek. Hori beba da pixkatola presio pixkat, ez da? Bigarren dara ateratzeko orduan. Bai, ezatik gaina arrakastak ekartzen du lana, eta lan horri ere utzi behartzaio, eta baino gustora. Aurkeztu dugu hementxe Durangon 4. argitarapena. Orduan, guretzako oso importantea da hori. Eta hor gaude puestuan, jendearekin harremanetan, galderak, zalantzak, beraiek ekartzen dituzten guk mutrikon honi hola deitze jau, hitzak, jakintza izugarri badao, eta jendeak nik uste eskertzen dula beraien jakintza hori kontutan eukitzia, ez da? Zatik orain arte baratza eta lurra baztertuta euki ditugu, eta orduan, jendeai autoestima puntu hori ematia, nik uste asko lagundu diola liburu bai. Norendako da liburua? Hasi zinean hau idazten, ez dakit, ze asmorekin, ze helbururekin eta norendako sortu duzu? Hau da azkenian baratzari begiratzeko beste bide bat. Eta baita ere, esateko baratzatik abituta, toki askotara iritsi gaitezkela, ez da? Eta orduan, artea eta sormenaren ikuspegitikan, lurra kontutan eukitzia importantia da. Orduan, komikilarik lurrera begira jarri, bertsolarik baratzara begira jarri, idazleak lurrari. Orduan, nik uste lurrai eta landariaidi eta baratzari eman behartzaiola behardun tokia eta jarri behartzaiola behardun arreta, baina ez dakit alde guztitatik, ez da, orduan jende sortzailea, jendea interesantia, artistak, lurrai begira jartziak, holako liburu marabillosuak ekartzeizkigu, ez da? Bai aurrentzako, bai helduentzako, bai euskara ikasten nahi dianentzako, denentzako interesgarria. Ari gara, gizartea pixkatzuk esan duzu, lurrari arreta ipini biziako, lurra zaindu egin behar da, balioan jarri behar da. Ari gara hori pixkat egiten edo... Nik uste pixkanaka baietz, eta nik uste... Guazela kontzientzia hori hartzen pixkanaka. Bai, jendeak gero eta gehiago begiratzen dio jaten duenaren kalidadeari, ingurumenari, zer lurruzten aigia gure alabai di, ez da?
Orduan horrek ekartzen du, olako, ez dakit, zalantzak, eta zalantza beti hona da, ezta? Zalantzak gutxinez pentsatzen jartzegatu, eta horrek ekartzen du, gauzak hobeto egitea, zainduagoa, eta, nik uste azkeneko urtetan nabarmena dela hori. Zer nolako aholkuak eskatzen dizkizute zuri, ez dakit? Denetatik. Adibidez, oain gaude, inausketak egiteko garaian, landaketak, eta, adibidez, gaurko galderak horri buruz izan dira. Durangon, esan dugu gero aurkezpena egingo dela, Durangon egotea sortzaile batentzat liburu berriarekin ezinbestekoa. Nik uste ezinbestekoa baino gehiago nire kasuan desde luego lujo bada. Zeratikan, nik jende askokin harremana daukat irratitikan, eta baino zuzenian jendea ezagutzea, jendea etortzea, eskertzea, esatea behi da, guk dakigun hori importantia bihurtzen dezu, eta nik uste hori dela izugarria. Eta gero, beraien iritzi jasotzea behi da, hau esan zen duen, baina ez zitzaidan ondo atera, eta edo hau bai, eta hau, ez, hori zuzenian eukitzea, eta hori 5 o 6 egunetan erabat, jende mordo batekin harreman hori eukitzeko aukera izatea, niretzako izugarria da. Erakutsi deigun liburua, ezta? Hemen ekarri dozulako. Hau da, Altzaporru, bizi baratzearen umia, eta ilargilaren egutegia. Hau baitare, astelenian aurkeztuko dugu, Pello Zabalarekin, zuzenian, beak esaerak eta beak aukeratzen ditu, eta orduan, astelenian arratsaldian, bilok egongo gea, atxaldeko 5etan, bilok egongo gea egutegia aurkezten, ilargilan egutegia. Oso ondo, eskerrik asko, Jakoba. Zuei. Esker hemen egoteagatik eta egun honetan hemen ibiliko zara, beraz seguru asko ikusiko gara, ezta? Inguratu. Oso ondo, mila esker, Jakoba. Eta, liburutik beste sorkuntza mota batera, hau da, musikagintzara, kasu honetan Oñatiko kantautore, musikari Ruper Ordorikak diskoa atara dauelako, eta hemen dagalako gaur, disko horiek saltzen eta sinatzen, Guria ostatuan izeneko diskoa kaleratu da Ruper Ordorikak. Elkarren esanera etorri gara, askotariko musikariak hemen euren lanak sinatzen, eta besteak beste Ruper Ordorik ere bai, izan ere, orentxe bertan, 15 egun izango diezkaz, Guria ostatuan ederitzon azkeneko lanak kaleratu duela. Ruper Ordorik egunon? Berdin. Poligrafua ja, astindu duzu ja? Bai, pikin bat, bai. Bili naiz entrenatzen egunotan, bai. Horrela egin zenuen, hain zuzen ere, ez da, zuke gonbidapena, ez da, bertara etortzeko, bertan izango seinala eta sinadura botatzeko prest. Bai, aurreko diskoekin torri nintzen da, nire lanak, hau edia, onartutako lanak. Dana dela, diskoekin dudabarek, hauxe, Guria ostatuan, eta diozu, Oñatin zure herrian, bazegoen ostatua ez, baina bai, taberna Guria, baina herri guztietan dagoela, eta modu baten esan da, babesleku horiei eskainitakoen disko antza? Titulo azkena izan da, lehenengo kantua datoz, eta bai, pensatzen dut modu hona zala hori biltzeko, eta ideia guztia biltzeko, Guria ostatua, bai. Bai nire herrikoa, bai beste guztiak. Eta eraberian, zuk esan da, horbela, kendu dozula da. Adorno gutxi, oraingoan ere, baina hori aurretik dakartzune bidea da. Adornoa baino kantuak ontzen diardut, eta horren kari da, batzutan izkinak eta kentzen saiatzen naiz, baina nire inkitzuna hori da. Eta disko honetan gehiena da, nik gehien lasaitzen hauena da, aldez aurretik ikusitakoaren bidetik ibili garela eta bukaera arte eta pozik emaitzakin. Gustora emaitzarekin. Bai. Eti aurrera pausu bat, bai. Ez duzuna aldatu baina da grabatzeko modua eta grabatzeko lagunak. Batzu bai, baina ez, egiazki aldan bitartian saiatzen naiz dano batea egiten da momentu hori probesten eta bai, holatxe biltzen naiz, bai. Eno kantuek aginduta, egunen batian egingo aldute zerbait hola produzituagoa edo beste era batea produzituta egin nahi nuke baita ere, bai. Baina zuzen ere New Yorkera joan da, han zuzenean grabatuta, hori oinarria.
Jonane anaia beti ere gertu. Bai, eta hemen gero elkarren egon nintzen, lau egunez, Victor Sánchezekin, da, bueno, lan asko hemen egin da, hemengo Arkaitz Minerrek ere hemen grabatu zuen, da, nik egiten dut gordina ekarri, eta gero hemen hori, borobiltzen saiatzu. Kantuen hitzei dagokizunez, gehien bat zuriak, hiru ezik, beti beleku eginda nola ez da, sarriri. Bueno, bazan aspaldiko poema bat hor apartian eukana, eta azkenengo diskotan gaina etorri zitzaidan, ez nuen larri pensatu, bai, hortaz. Emaitza hemen dago esan moduan, eta elkarren gaur hemen egongo zara, ez dakit zein dan zure plana, ez dakit egun osoko plana. Ordu bisak arte, gabaz plantxin gaude, Soraluzen, konzertuan, da orduan alde egin behar dut. Beriala, baina bai, hori da. Zer izango da lehenengo ez, baina oso lehengotarikoa, gaurko kontzertua plantxikoa, beraz? Pare bat egin ditugu, bai, pare bat. Lehenago ermuan, egon ginen, baina bai, beti ondio kantu barrixak, bakizu, lurrea ekarri guran. Bakozatu dezula Ruben Ordoikaz, sorterik onena, zane moduan gaurre Soaluzen izango da, baina elkarrestanean dago diskoa salgai. Guria ostatuan diskoa, guk saioaren bukarara iritsi gara dagoeneko, beraz agur esatea besterik ez zaigu gelditzen, azokan gaur goizeko saioaren bukarara, baina ez itzali telebista, hemen une oro minutu oro jarraituko dugulako, Durangoko azokak ematen dituenen berri ematen bukatu, Zea Maiz taldearekin egingo dugu, gonbidapen bat, gaur gaur gabeko 11etan Plateruenan kontzertu eskainiko dau Zea Maiz taldeak, Arro diskoa aurkeztuko dau kontzertu horretan, eta guk orain bideokliparekin utziko zaituztegu. Ondo izan, txintxo ibili. Zabalduta, buru gautzean utzita, gozatuz doa aire.